Eta Benito aipatzen duzun honetan, baduzu ibilbide bat berarekin, bere taldearekin, baino ikusten dugu diskoak ere kaleratzen dituzula, beraz zure sorkuntza, zure bidea ere egiten duzu paralekoki. Hori nola eramaten duzu, edo nola antolatzen zara, edo behar bat sentitzen duzu zure kantuak ere hortxe egiten joateko? Bai, azken finean hola esango jau, ez? Beharra izango dela. Joera bat da, naturalki ateatzen zaidana, badituzu hainbat gauza bizitzan, nola baite, alako kilika egiten dizutenak, min ematen dizutenak, hainbat olako zeak, ez? Eragiten dizutenak, nola baite, ordena jartzera eta esan, zergatikan egin dit honek olako zerbait, ez? Pixkat idazten hasten zea. Eta gero joera daukazunean ere, doinuak egiteko ideiatxon bat grabatu, eta ez dakiz zer, orduan azken finean hor kantuak daude. Eta zergatik, horrela gustatzen zait, ez? Afizio bat izan duet hortarako, eta orduan, nik afizio bezala planteatzen dut hasieratik, eta Oso txikitatik gainera, uste dut gitarrakin hasi zinela, arpa jotzen duzu, ez dakit asko dauden, nik behintzat asko ez ditut ezagutzen, mundu berezia da arparena? Bai, berezia da. Nik nolabaite hori esan dezun bezala txikitandik gitarra ikasi nuen, 9 urtetan edo uste jaunartzean oparitu ziatela lehenengo gitarra, eta hor, deskubritu nuen, kantuak egitea edo kantua niri kantatzea gustatzen zitzaidan, eta laguntzia banaukala 3 bat akordekin kantu bat zegoela, ez? Eta horrela, haitu nintzen urte batzutan. Baina gero bide batez aldamenean akademikoki bakizu solfeo dala, ez dakiz zer, eta horren ibilbide hori ere egin nuen. Eta gero, Benito ezagutzen nuen, Hernaniko ikastolara etortzen zalako, historia luzea da, eta nundi noa entzun hori, handik ezagutu nuen, eta nola baite, berak proposatu zidanean Altabizkar eta Itzaltuko bardoari diskoan parte hartzera, hor faltazuelako tiple bat edo eta tiplerik etzeon, garai hartan edo behintzat etzeu den eskura, orduan ni goendik gaztetxoan itzala eta hola. Eta hor ezagutu nuen persona bat arpa zeukana, eta gainera Benitok eman zidan disko bat Alan Stivell-ena, Bretainar kantari famatuarena eta bera arpa jolea eta bar. Eta asko gustatu zitzaidan bere mundua, ez? Pentsatu nahu ikasi beharra daukat, eta horrela, hasi nintzen, nahiko heldua, 15 bat urterekin, 15-16 urterekin. Ja, heldua da hori instrumentu bat ikasten hasteko. Baina berezia nola da nahin zuzen ere, onartu ninduten konservatorioan Baionan, etzegolako jende asko hori egiten. Eta, behintzat ikasketa horiek egin nitu, baina era berean paraleloki Stivell honen zintak entzunez, atzera pasa eta dana kopiatuz, berak egiten zuen guztia, horrela ere beste harmonia batzuk eta beste gauza batzuk deskubritzen dituen eta lan duen. Ahotsa ere ederra duzu, lantzen duzu, Olatz? Lantzen da kantatuz, kantatuz. Urte asko pasa ditut alare, oso apalki kantatzen ez da, eta igual nahi bazu ezitura jakin batian, eta pixka bat oain urteak pasala nahi izan dut ere, alde hortatik landu, baina nire erara. Hartu izan ditut klaseren bat edo beste hartu izan dut, baina nola baita ikusi nun zuzenduta zaudela klasiko munduko kolokaziora eta eta interesantea da, esan nahi dut hortik ere, gero zuk moldatzen aldezu zure erara ez, baina nola baita hartu nituen bizpairu pauta edo bizpairu nozio alde hortatikan, arnasketarena eta diafragma eta ez dakiz zer, eta gero nahiago izan duen nire kabuz, pixkat hori dana urratu.